Orain, instalazioetan eduki behar ditugun higiene eta prebentzio neurriak azalduko ditut. Sartzeko momentuan lokaletara, sarrera hori denboran antolatuko dugu. Hau da, gazteak edumeak taldeetan manatuko ditugu sarrera momentu hori ondo egiteko. Eta talde bakoitza 5 minutuko tartearekin sartuko dira lokaletara. Hori ondo bete ezin bada, lokaletan bertan puntu ezberdinak, lokalizazio puntu ezberdinak antolatuko ditugu sarrera desberdinak izan. Behin lokaletan sartuta, geletan dauden altzairuak, hau da, mailak, eserlekuak garbituko ditugu edo erabiliko ez baditugu, ba, apartatuko ditugu ondo, gero ez garbitzeko. Badaude leku puntual batzuk, adibidez, igogailua, komunak, non bakarka sartu beharko gara. Hau da, erabilera bakarrekoak dira. Dibertsitate funtzionala duten pertsonen kasuan, binaka egingo da erabilera hori, ba, momentu puntual batean laguntza behar badu, ba, beste pertsona bat alboan izateko. Leku estrategiko batzuk izango ditugu, gel hidroalkolikoa izateko, adibidez, eta hauek kartelen bitartez indikatuko ditugu, bai umeak eta gazteak, bai begiraleok non dauden jakiteko. Aktibitate guztiak taldeka egingo dira, gehienez 15 pertsonaz egingo ditugu talde hauek. Bai jarduerak, bai jolasak, dana taldeka. Jarduera amaituta gero, erabili dugun material guztia eta altzairu guztiak ondo garbitu behar dira. Oraintze bertan azaldu dudan desinfekzio hori beste neurri batzuekin egingo ditugu, maskarillarekin eta eskularruekin. Zergatik erabiliko dugun material hau oso korrosiboa delako eta ba, kaltegarria izan daitekelako gure osasunerako. Jarduera egiten dugun bitartean saiatuko gara bai lehioak, bai ateak irekita mantentzen. Zergatik, ba, aire kontzentrazioa saihesteko eta beti aire birziklapen hori beti egoteko. Gainera horrela, virusaren kutsapen prozesua moztuko da, norbait estula egiterakoan edo doministiko egiterakoan, ba, partikula horiek ez geratzeko airean. Bestetik, ateen eta lehioen pomoak ez ikutzeko oso neurri ona da hauek beti irekita mantentzea. Pomo hauek ikutzen badugu, jarraian eskuak garbituko ditugu eta hauek bebai ondo garbitu. Hondakinen kudeaketa. Prozesuan zehar hondakin asko edukiko ditugu. Mukusapiak, folioak, hauek guztiak birziklatuko ditugu modu normal batean. Hau da, mukusapiak errefusaren kontenedorera, paperak paperaren kontenedorera, plastikoa birziklatzen jarraituko dugu. Saiatuko gara gure geletan paperontziak tapa barik izatea. Hau da, bai, zuzenean gauzak hor botatzea goiko tapa ukitu barik eta tapa izatekotan pedale batekin ireki eta zuzenean bota. Oso garrantzitsua izango da bai garbiketa material guztian izena jarri. Zergatik, produktu hauek, bai lixiba, desinfektatzaileak, hidrogelak, ura, kolore bera dute, gardenak dira. Orduan, oso erraza izango litzateke akatzez hau hartzea eta edatea, adibidez hidrogela edo lixiba, eta hori arazo larria izango litzateke. Eta garbitzeko momentuan, hainbat produktu daude gaur egun merkatuan. Ezagunena lixiba da. Lixiba erabiltzeko momentuan proportzio bat dago, bat 50 tartekoa,
Eta hori izango litzateke aproposena, ba, superfizio guztiak ondo garbitzeko, bai mahaiak, bai aulkiak, ateak, leihoak, baina, bueno, hau ez izatekotan, Gipuzkoako Foru Aldundiko webgunean, eta bai, osasun ministerioko web horrian, ba, zerrenda oso luze bat daukagu, non hainbat produktuen izenak daude, eta hauek zeintzuk diren jakiteko ba, hor dituzue, eta bueno, kontsultatzeko momentu, edozein momentutan dauden.